Kazeresen jaio nintzen, eta gero 3 edo 4 urtekin etorri nintzen Euskal Herrira, Lasartera, nire familiarekin, eta eskondu arte Lasarten bizi naiz. Belar de las familias, enarra, benar berazan. Ni hasi nintzen euskaltegian 35 urtekin, nola? Umeekin, benetan inbidietan. Gero nire lagunak, umen gurasoak euskeraz hitz egiten eta nik ez errez, eta azkenean, ni pentsatu nuen zerbait egin behar dut, euskera ikasi behar dut. Baina lanea hori esan dizut, eta oain, momentu hortan, denbora libre dakat, lan gutxigo dakat, eta oain ikasten ari naiz. Beti eduki dut, arantxo txiki bat euskararen gatik. Ez dakit, lortzeko, mai bat lortzeko, hitz egiteko, eta hori. Eta oain, momentua oain da. Ni pentsatu dut nire mailaren gatik, belarri prest. Eskatzeko, jendea eskatzeko mesedez, nirekin euskeraz hitz egin, nik ondo ikasteko. Txikitan egon nintzen euskal dantza talde batean, eta hortik maitemenduta geratu nintzen. Hemengo kultura, hemengo gauzak, eta gero hizkuntza niretzat oso polita da. Desberdina da eta oso polita da. Eta ezin dugu galdu.